Euskal joku eta kirolak ugaria diren arren, haien arau, era eta sail desberdinak Euskal Herriko edozein kultura alorretan bezalaixe, ahoz aho iraundute denboratan barrena. Hauxe bera gertatu da harri jasotzearekin. Hemeretzigarren mendearen bukaera arte, harri jasotzea baserri girora mugatuta zegoen, eta erabiltzen ziren harriak gehienetan landu gabekoak izaten ziren. Gaur ezagutzen dugun harri jasotzearen historia Arteondo eta Aritzarekin hasten da. Arteondo itziarkoa zen, berau dugu harri ezregularrak baztertu eta harri landu ez plazaratu zen lehenengoetarikoa. Garai berdinekoa da Aritza mutrikuarra. Gerri gogorreko gizon altua zen. Arteondok eta Aritzak 11 alditan neurtu zituzten beren indarrak. Gaur egun harri jasotzaileak ipuietako indairez gain, kirolari indartsuak baldin badira ere, gertatze sakon eta osasunaren zaintze bereziaz prestatzen diren gizonak dira. Beren inguruan gertalari, sendagile eta laguntzaileak aritzen dira. Antzinako garaietan erreka ertzetan eta mendimaldetan aurkitzen ziren harriak izango ziren ziur aski euskaldun kementsuei beren indarrak neurtzeko aukera ezin hobea eskaintzen zieten tresnak. Harriekin zerikusia duen ohitura zahar bat herri zein baserrien lurrak mugarriez bereiztea zen. Mugarri hauek gehienetan basoan edo mendian aurkitzen ziren harriez egiten zituzten. Aukeratutako harri hauek ez ziren nolanahikoak izaten. Euskal Herrian argintzaren garapena duela 4 mende gertatu zen. Honen baieztapena Eskorialeko eraikuntzari buruzko idazkietan dago. Bertan, han aritu izan ziren argin gehienak bizkaitarrak zirela adierazten da. Garai batean Euskal Herriko arginak beren trebetasunagatik ospetsuak baziren ere, gaur egun gero eta argin gutxiago dago. Izan ere, eraikuntzan porlana erabiltzen hasi zenetik arginak artisau bihurtu dira, eta beste artelanetan gertatzen ari den bezala, gure aiton amonekin batera galtzeko zorian daude. Honen adibide garbia Arantzazuko basilika da, bertako harriak Galiziako arginek landu zituzten. Aurreko atalean esan dugun bezala, harrien oinarriak joan den mendearen azken aldian harri landuen erabilerarekin batera finkatzen dira. Harrez geroztik, harrien forma zertxobait aldatu bada ere, oro har orduko arauak kontutan hartuta egin da. Harri jasotzean erabiltzen diren harriak egiteko granitoa erabiltzen da gehien bat, pisu edo dentsitate gehien duen granito zatia. Harri mota honek arginari harria kirolari bakoitzaren neurrietara egokitzeko aukera eskaintzen dio. Harri hauek arginek lantzen dituzten arren, Euskal Herriko Herri Kirolen Federakundiak jarraitako arauei jarraituz egiten dira.
Federakundeak osatutako araudia den lehenengo artikuluak honelaxe dio. Harria egiteko erabiliko den gaia arkaitz edo harrobi berbereko harri hutsa izango da. Hau dela eta, gaurko markak eta lehen egiten zirenak alderatzea oso zaila da. Ideia bat egin dezazuen horra hor datu bat. 112 kiloko harri berria gutxi gora behera 100 kiloko harri zaharrari dagokio.